eskerrik asko gurekin egoteagatik eta ongi etorri terrorismoaren biktimen oroimenerako zentrora. Ni Raúl López naiz, etxe honetako hezkuntza arduraduna, eta gaur solasaldi bat izango duzue Joseba Gaituarekin. Zuk ez duzu gogoratzen, baina nire irakaslea izan zen Deustuko Unibertsitatean, baina gai hori ez zeukan gaurko gaiarekin zerikusirik. 1979an etaren adar politiko-militarrak bere aita Luis baitu zuen hemen Gasteizen. Luis hemengo Michelin lantegiko zuzendaria zen, eta lan gatazka bat zeukaten, eta horren ondorioz gertakari horiengatik Arnaldo Otegi gaurko ezker abertzaleko buruzagia kondenatua izan zen. Garai hartan hori, komandoko kide bat zen. Hori, hitzaldi hau, biktimen errealitatea ezagutzeko aukera paregabea da, eta mila esker Joseba, hori, gurekin egoteagatik, eta hori nahi duzuenean, aurrera, baina hori zure esfortzua hori kontuan hartzen dugu eta mila esker. Bueno, egunon, eskerrik asko tortzagatik. Ni ala beharrez etorri naiz, ez da nire gustoko platerra hau, zuen aurrean nire bizitzako parte hau kontatzea. Normalean, ni ezagutzen haute gutxik dakite nire gertakera hori, nire gaztaroko gertakera hori, ni 19 urte nituen, ez dakit zuek zenbat izango dituzue, baina gutxi gora bera, 18, 17, ez dakit hori inguru, biko zarete. Ni gara hartan justu nengoen ni Euskal Filologia hasi nintzen ikasten eta bukatu. Hasi nintzen ikasten Euskal Filologia Deustun. Gasteizen oraindik ez zegoelako. Hurrengo urtean jarri zuten hemengo lehenengo kurtsoa, ni gara hartan nire bigarrenean nengoen, bai? Nire ikaskide batzuk ziren, gero oso, batez ere Joseba Sarrin handia nire tokaio, zegoen nire ikaskideen artean, eta gara hartan, unibertsitatea gaur bezala neurri handi batean, giroa oso giro bizitza zegoen, asambleak ia astero, lemoniz zuntxitu zen gara hartan lehen importantena, justu Franco 4 urte lehenago hil zen, eta giroa oso pilpilean zegoen. Eta, egoera horretan, halako batean, ni justu Gasteizen nengoen, familiaren etxean, ni ez nintzen joaten Bilbora egunero, orain egiten dan moduan, orduan ez zegoen autopistarik, oraindik autopista eraikitzen hasi zegoen, Eta Gasteiz Bilbo joan etorria ezen egunero egiteko moduan, ni nengoen egoitza batean. Urte horretan pisu batean nengoen, lehenengo urtean egon nintzen ikasle egoitza batean, eta gero beste bi lagunekin joan nintzen pisu batera bizitzera. Baina, otsaila zen, eta aste horretan greba zegoen unibertsitatean, Deustun. Deustun ez dira greba asko egoten, baina justu aste horretan greba zeuden San Canuto, hori ez dakit ezaguna den, baina zegoen ikasle talde batekin eta errektoratutzarekin talka txiki bat egon zen, eta, orduan etorri nintzen etxera. Eta, justu aste horretan, aita ez da heltzen, ze arraro, non egongo da, oso arraroa zen, normalean nire aita lana usten zuenean, heltzen zen etxera zuzen, ezan geratzen pote bat hartzera edo, paskaltzera tortzen zen eta hanbiltzen ginen. Ez zen etorri, ze arraro, ez da etortzen, eta gero topatu zuten autoa, eta Armentian, hemendik 10 kilometrora, Zaputegi bada Armentia, Gasteizen zuek Bilbokoa zarete, Begoña. Begoñan, topatu zuten autoa Begoñan, Armentian hemen Gasteizen, eta ikusi zuten maleteron egon zela, sartuta, eta handik beste kotxe batera pasatu zuten, eta bere zulora, zulo batean egon zen 10 egunez gutxi gora bera.
Eta, bueno, hori gertatu zitzaidan, ni, justu aste horretan hasten ziren inauteriak. Ez? Eta gu geuden etxean, esango dizuet oso esperientzia, nola esango nuke, ez oso gogorra dela, alde guztietatik, kazetariak daude atean, egunero, ez? Nire amarekin hitz egin nahian, osaba bat etorri izan laguntzera, nire amaren neba bat, ez? Etorri izan gurekin egotera, amari pisuak entzeko, kazetariekin hitz egiteko, politikariekin hitz egiteko, etorri ziren politikari guztiak, bueno, pentsatu dezakezu, ez? Oso, bueno, zure etxea bihurtzen da plato bat, ez? Espero ez duzunean, eta ateratzen bat zara erosketa txiki bat egitera, hor dituzu kamarak eta kazetariak, ez? Claro, ja esan agertu eta politiko militarrak beren garatu zuen zera nola esaten da, sekuestroa, baiketa, hori da, ez? Baiketa. Eta, bueno, baldintzen artean, baldintza importantena zen, nire aita ezen, bueno, nire familia ezan aberatza, ez? Ez zuten eskatzen reskate bat, ez? Dirutza bat beste kasutan bezala. Hor baldintza zen, nire eta zebilen Michelinen lan egiten, eta orduan eskatzen zuten, justu garai hartan, Michelinek nahi zuen beste turno, beste lan turno bat antolatu gauean ez etentzeko enpresa, ez? Labeak daude gurpilak egiteko, hemen Gasteizen egiten dira gurpil oso handiak, ez? Eta, bueno, ekoizpena, ez produkzioa hobesteko, orduan nahi zuten gabean existea labe, aprobetxatzea egun osoa, produkzio katea mantentzeko. Eta jendea sartuko zen lan egiten. Gaur egun hori mantentzen da, eta Gasteizen badira bi enpresa oso handiak, ezagutuko duzue, Mercedes eta Michelin, bat alemana eta bestea frantsesa, eta lanpostu berenak, lanpostu gehienak, eta egoera baldintza berenak izaten dira, ez, soldata aldetik eta lan baldintzen aldetik izaten dira Michelin eta Mercedesen. Zarete Gasteizkoa, baina bueno, hemen oso arrunta da, lagunen artean, Michelinen lan egiten du, edo Mercedesen lan egiten du, ze suerte handia dauka, ez, pertsona hauan lanean, bueno, baldintzak onak dira, baina bakizue beti kontu hauetan, bueno, lan kontuetan, ekonomia kontuetan, beti daukagu eztabaidak, ez? Enpresa handiak diren, eta hor etekinak ateratzen dira, eta etekinak hori banatu behar direk zera langileen artean, bueno, hor gatazka hori, edo kontu horiek beti daude kontu hauen atzean, ez? Eta ni haimezertzi urtekin, hau gertatu zenean, pixka bat lotxatuta nengoen, ez? Industrialari baten semea nintzen, eta, bueno, justu greba batzuk egon ziren aurreko egunetan, nire etxetik aurretik pasatzen ziren Michelingo langileak eslogan, ez lelo nahiko gogorrak kantatzen, ni Bilbon nengoen eta ez nituen entzuten, baina 6 seme alaba gara, eta nire anai txikiak eta arreba txikiak entzuten zuten, abaituak abron irazal paredon, horrelako leloak ez, kantatzen etxe aurretik. Orduan, ni pizkat nengoen, bueno, sentimendu horrekin ez, ni teknokrata baten semea naiz, baitu dute langileen egoera, ez, bueno, negoziatzeko, eta hori onartu behar dut, ez, horrela izan daitezke gauzak. Bueno, hor
eztabaida hori zegoen garai hartan kalean, ez? Eta ni goratzen naiz, eta horrek min handia egin zidan, personalki, ez, nire barrutik, ez, nire ikaskideak deustun, ikasi zutenean nire aita baituta zegoela, asamblada garaia zen eta asamblada bat egin zen, ez, klasekideen artean. Eta batzuk, niretzako, estimoa adierazi nahi zuten, baina banan, erabaki zuten klase bezala, eskola bezala, ez ere esatea. Gatazka baten barruan zegoen Euskal Herria, eta nire aitari gertatu zitzaiona, gatazka horren barruan ulertu behar zela, bai eta nik ere horrela kontatu zidaten, ez? Hemen asamblean atera da, zuk ere ulertu beharko duzu, zure aitaren baiketa izan dela gatazka bat honen parte bat, eta horrela hartu behar duzu, ez? Eta ni nola hartu behar dudan, hau gatazka horren barruan, nire aita baitu dute. Lan egoera, lanekin dute, eztabaidak horrela konpondu behar dira, gatazka, zure aurrean dagoena baitzen edo mehatxatzen, edo hiltzeko egoeran jartzen, ez? Nire aita gonzan 10 egun, eta 10 egun horietan nahiko garbi zeukan hori izan zitekela irtenbide bat, ez? Bere burua hilgo zutela. Bera libre geratu arte zeukan esperantzarik libre aterako zela. Eta ni gero kontatu zidaten, lagoen artean beti daukazu, esan dizuet nire klasean zegoela Joseba Sarrinondia. Joseba Sarrinondia gero baitu zuen Garabila Bermeoko enpresari bat, ez? Garabila enpresako burua. Eta berak ez zidan ezer esan, bera zegoen eta militarren, nire klasean bat zegoen beste bat gero, jakin izan nuen, eta politika militarren zegoela, eta beste Michelineko beste frantsesa, hau, baitu zuten Donostin, eta belaunan tiroka bat eman zioten, ez? Gero handik atera. Ez horrek ere ez zidan ez ere, baina inguru horretako beste batek esan zidan, zure aita hiltzeko edo ez hiltzeko eztabaida egon da gure artean, eta zure aita libre atera da, zuen familiaren kontuen gatik edo zuen familiaren nortasun bereziagatik. Eta kontatiko dizuet ze nire familian berezitasun hori zertan datzan, ez? Ni naiz bataiatu ninduten Jose Luis, nire aita Luis, ez? Eta nire aitona, aitite, Jose Luis zan ere bai. Eta nire birraitona, birraitite, Luis. Luis, Jose Luis, ni. Nola uste duzuen nire semearen izena, zein dote dan nire semearen izena? Luis, bai, eta ala da. Zeratik kontatzen dizuet dago. Zein zen nire familiaren egoera berezia etak ustez kontutan hartu zuena. Nire aitona, aitite, justu gerra zibilaren garaian, kartzelara espetxeratu zuten. Jose Luis abaitu espetxeratu zuten Gasteizen. Zergatik? PNV-ko batzarrean zegoelako, PNV-ko parte edazelako, ez? Gasteizen justu gerra garaian mola generala etorri zan, Bilbao erasotzeko eta esan zuen, baitu ez, espetxeratu behar ditu Gasteizko ezagun, Gasteizko politikoen artean ezagunenak eta espetxeratu eta justu horietako 25 fusilatu zituzten Gasteiztik Lizarrarako dago hor azaz eta mendikatean han erail zituzten, ez? Nire aitona
nire aitite fusilatu zuten Frankoren gerra zibilean, ez? Karliste gainera erreketeak, bai. Eta nire aita umezurtz geratu zen, bai, 3 urte zituen hori gertatu zenean. Nire aitaren, nire izebak, mina handia zeukaten honekin, ez? Nire umezurtz geratu zen, nire izebek ere. Eta beti bizi, bueno, eta, claro, nire aitaren kasua gogorragoa da, ze ama hil zen, bera jaio zenean, ez? Jaiotzez, ama ere dizu. Orduan, nire aitaren egoera, nahiko, bueno, gerra osteko gazte zen, bueno, marka bat zeukaten, ez? Hauek izan dira, bueno, kasu honetan abertzaleak izateagatik, ez? Nire aitaren familia nahiko abertzalea zen, PNV-koak, eta, bueno, horrela ezagunak ziren gazte zen, eta urte horietan ez zen gauza erreza. Bueno, aitzaki horrekin, erabaki zuten, hori izan zidaten niri, gutxienez, zure aitaren egoera kontutan hartu izan da, ez erailtzeko, ez. Baina, zer gertatu zen handik 3 hilabetera. Handik 3 hilabetera baitu zuten, enpresako Michelinengo beste langile bat, beste ingeniero bat, justu gaztera zaten da jefe de personal, giza baliabideen arduraduna edo, bai? Eta hori ez zuten baitu, hori zuzenean hil zuten etxeko atean, bai? Luis Ergeta, beste Luis bat, Luis Ergeta hil zuten etxeko atean. Ni honen alabaren laguna nintzen, adizkide nintzen, ez? Eta mina handia egin zidan. Mina handia egin zidan, oraindik are gehiago, mina handiago egin zidan, urte batzu pasatuta gero, irakurri nuenean, nire aitari baituta zegoenean egiten zitzaizkion galdeketak, interrogatorioak, hortik atera zuten informazioaren esker, edo bitartez, erabaki zuten Luis Ergeta zela errudun, oso erruduna, ez? Ardura handiena zuena gatazkan, langilekiko gatazkan. Bueno, garai hartan hauek ziren eta erabiltzen zituen aitzakiak, ez? Bere ekintza justifikatzeko. Ja hori ez naiz ni izango nor hori soziologikoki eta filosofikoki konsideratzeko edo baloratzeko, baina hor zer gertatzen da, hor sortzen dira katastrofe ondamen humanitario oso handiak, ez? Nire lagunaren aita hil zuten, eta nire kasuan, bueno, aita atera zan kalera, 10 egun eta gero, pasatuta gero, baina oso pertsona bezala ez geratu zen oso ondo, ez? Argaldu zen, 6 kilo, 10 egunetan 6 kilo argaltzea ez da osatxarra, ez? Eta, bueno, bere bizitza aldatu zen zeharo, ez? Familia bidali ziguten beste Ego Amerikara bizitzera, Michelinek ireki zuen fabrika berri bat, eta ara eraman zuten familia. Ni ez nintzen joan, hasieran bai joateko nintzen, baina gero niretak esan zidan zu, hasi zara filologia ikasten eta bukatu beharko duzu, ez? Eta gero ikusiko du etorriko zaren gurekin edo ez. Bueno, ja hor egon zan banaketa bat, ez? Nire familia joan zan Brasilera, eta ni geratu nintzen hemen. Gero bueltatu ziren Brasiletik, baina ez ziren Gasteizera bueltatu ziren Valladolidera. Valladoliden eta Valladolidera etorri ziren nire gurasoek garbi zeuketen ez dutela nire alabak Brasilen geratzea, justu 20 urte zituzten ordurako, eta hasi ziren ja nobioekin eta barrekin, eta pentsatu zuten, bueno, hemen edo betirako geratuko gara hemen edo bueltatuko gara, eta aukera izan zuten bueltatzeko eta etorri ziren, ez? Eta, bueno, ez gertatu zen ordutik, horren geroztik,
ni bizi naiz, ni naiz Gasteizen bizi naizen bakarra, badaukat beste anai bat eta gaizki, Kanarietan bizi dena, beste bat Leonen, beste bi Madrilen, beste bat Portugalen, familia sakabanatu da, horren ondorioz, bueno, neurri handi bat, ez? Neurri handi bat ez, bai, ez, honen gatik. Bueno, hau, ondorien artean, ez, hartu behar da, ondorio bada, eta horrela onartzen dugu, baina, bai, bizitzak, ez, eragin handia izan zuen hori bizitzan. Ni, personalki, zer egin nuen, karrera bukatu nuen, nahiko, bueno, krisia izan nuen, klaro, nire ikaskiden artean, kontu politikoak eta personalak ez ziren errezak. Hala eta guztiz ere hor, esan behar dut, nik mantendu nituela lagunak, ez? Esparru personalean harreman ona neukan, eta naiz eta politikoki oso ideia desberdinak izan, mantendu nituen, bai? Baina, gogorra egiten da, gero, zure inguruan dituzuen, ez dakit, ikusten dituzuen erabakiak eta portaerak, ez? Horiekin jarraitzea horrekin, zaila egiten zitzaidan, mundu honetan, giro hauetan dauden tirabirak, oso tirabira, ni eramaten nituen, nahi gabe, eramaten nituen esparru personalera, eta hor mina sartzen, ateratzen zen errez, baiketa bat zegoen, baiketa berri bat zegoen, pentsatu dezakezuen nola sentitzen nuen ni barrutik, zuek ez duzu goratuko espainolazo garaia, ez zarete goratzen. Julio Iglesias Zamora baitu zuten Gipuzkoan, teknikari bat zen, ingeniero bat. Eta orduan hasi zen, hori da, horretarako egiten ditugu gauza hauek, ez? Gazten artean jarran dugun iragana ez galtzeko, ez hazteko, ez? Eta Gesto por la Paz, zegoen mugimendu bat, zu mugimendu hori ez duzu ezagutu, edo agian ikasi duzu, baina Gesto por la Paz zan eta oso indartsua zegoenean, eta etaren mundua, eta etaren atzean babesten zituzten pertsonak kalea menperatzen zutenean, oso zaila zen etaren eraiketa baten aurrean aurpegia ematea, ezeztatzea edo kondenatzea, bai? Orduan, baitu, Luis, nola izena, Zamora, Julio Iglesias Zamora baitu zutenean, mugimendu bat azizan eta mugimendu hori izan oso gauza simplea, jartzen genuen erropan, jartzen genuen lazo hori bat, bai, lazo amarillo, bai, ez duzu ezagut, urdina zan, urdina zan, bai, egia da, urdina, lazo azul, lazo amarillo, bai, urdina zan, bai, lazo amarillo, ez, lazo urdina zan, bai. Bueno, hori gesto keinu simplea zen, baina oso esanguratsua. Eta ni garbi neukan hori egin behar nuela, lazo urdina jarri eta lazo urdinarekin kalera atera. Ezen erreza. Zu joaten bazinean larun batean kalen zehar lazo urdin horrekin problemak sortzen ziren, nahiko errez, eta egoera Euskal Herrian, Euskadien ezen nahiko tensoa, oso tensoa zen, eta horrela erakusten zenuen zu etaren kontra zinela, eta horrela manifestatzen genuen, eta hori nik oso garbi neukan. Hori egin behar nuela, ni hemen neonatorri naiz horregatik ere, nik
gertatu diren gauza hauek ez ditugu ahaztu behar eta horregatik baietz esan nion Rauli esan zidanean etorriko zinake hau kontatzera. Eta hau da laburbilduz nik uste dut kontatzeko dudana. Nik beti izan du garbi eta honekin bukatuko dut, nire semea Luis da, eta nik zehatu naiz gogorarazten norden, ez? Azken finean bere aitona eta bere aitona zertatu zitzaion. Hori berriro ez gertatzeko eta bera oso garbi izateko ez duela merezi, ez? Gerra garaian bere aitona fusilatzen dute, demokrazia hasi berria aitona baitzen dute, teorikoki kontran daudenak, baina justu familia bereko bi pertsonak jasan dute bilentzia hori teorikoki kontra daudenetatik, baina gu bi adarretik jasan dugu, eta nik badiot nire esemeari hori ez gertatzea berriro. Behin kalean, bera oso txikia zen, agian 4 urte izango zituen, bere kalean joan ginen, kalean geunden, eta nik ez nuen aipatu nahi, baina zuk aipatu duzu, nire eta baitu zuena ikusi genuen. Eta oso, ez nion ez ere zan, baina esateko anintzen, begira hemen nago ni eta nire eskuan dagoena da Luis Abaitua ezagutzen gogoratzen naiz. Zure buruan gogorazten dizu. Eta jazta horrekin bukatuko. Badauka beste pasaizo txiki bat, baina honekin nahiko. Galderak edo, bai. Mila esker. Mila esker, Joseba, kontatu zuen guztiagatik, eta oraintxe bertan itxaldiaren ondoan hori galdetu nahi duzuena, jakina askatasunez eta respetuz. Nora hasiko da? Animatu. Altxa eskua eta gero hori, sendatu zure buruan, nor zareten eta aurrera. Bestela nio hasiko naiz. Esan duzu adibidez, Joseba, hori zure aita aldatu zela, baiketaren ondoan, baina kontatu apur bat gehiago zer gertatu zen hori, baiketaren ondoan. Bueno, baiketaren ondoan, bueno, bere nire eta perfil teknikoa zeukan, perfil teknikoa zeukan oso, bueno, ingenieroa eta enpresak antolatzen aditua, ez? Eta, bueno, bai. Horrekin jarraitu zuen lan hori egiten, karo, nik ikusi nuen bera izateko bere nortasuna aldatu zen, bihurtu zen pertsona askoraz ere isilago esango nuke, apalago, isilago, alaitasuna galdu zuen, neurri handi batean, ez, eta nahi zuen, alzuen guztietan, nola esango nuke, nabaria ez izatea, bai? Pizka bat bere bizitzako indarra galdu zuen, pizka bat, edo txispa galdu zuen, ez dakit, bihurtu zen pertsona asko ere apalago, ez zitzaion baterek gustatzen kalera ateratzea, kalean jaz pertsona markatua zen, ez, neurri handi batean, horregatik pozik zegoen, bueno, Valladoliden bizitzen, eta Valladoliden inork ez zuen ezagutzen, baina Gasteizen ez zuen, Gasteizko kalen zehar ez zitzaion batere gustatzen ibiltzea, eta, bueno, hori, familia barruan jarraitu zuen pertsona bera izaten, baina ez zen lehen bezala, indarra galdu zuen pizka bat hori, ez? Hori da, nik uste dut, ni nabaritu nuen aldaketa importanteena. Persona triste bihurtu zen, neurrien dela. Jarraitu zuen hemen bizitzen, ez da? Bueno, joan ginen, eraman zuten Brasilera, eta gero eskaini zioten ona bueltatzeko, eta orduan eman zioten okera Valladoliden bizitzeko. Gasteizen hil zan,
gazte, bai, ni gaur egun dudan adina baino lehen gazteago izan, 62 urtekin, eta, bueno, neurri handi batez, bai, ondorio fisikoak, bai, erretzen zuen asko, eta baituta zeuen egun horietan erre baino ez zuen egiten, bai. Eta beketari buruz hitz egiten zuen, zuekin edo? Hilketari buruz hitz egiten zuen, bueno, esaten zuen tratamendua ez zela txarra, hor dago pasaizu bat, baitu zuten Elgoibarren ezagutzen zuen. Bueno, Elgoibarren bizi izan bere arreba, nire izeba, Elgoibarren bizi izan. Eta arreba aragia, bai, jateko aragia eta gauzak erostera joaten zenean, aragiteko jabeak esaten zion zure, bueno, gero, hori libratu zutenean, askatu zutenean, aragitekoak esan zion zure nebak hemengo aragia egon da jaten, baituta egon den egun hauetan, arategiak bazekien, ez? Nor baitu zuen, eta, bueno, gero, harrapatu zituzten orduan dena jakin zan, baina hori esan zion, bai. Orduan nahiko gauza hauek, ez? Zirkularrak diren, gure artean, bai. Pentsatu ergalditu nahi duzuen, Nik bitartean jarraituko dut, baina hori zure txanda da. Nik jakin nahi nuen, zer zen eragina zure familiaren txat, zure amaren txat, eta beketaren eragina. Bueno, esan dut, eragina handiena izan da, danak sakabanatuta geratu, sakabanatu garela urten poderioz, ez? Biltzen gara gabonetan, biltzen gara udan, zaitzen gara biltzen, bai, 6 seme alaba, 6 anai arreba gara, nire aita zorian zegoenean, niri esan zidan, bueno, saiatu zure amama egiten, ez? Nire aitak ez zituen ezagutu hilobik. Bueno, urrengo urtean nire alaba jaio zan, bai? Eta gaur arte, bueno, 22 hiloba ditu nire amona, ez dago gaizki. Orduan bete genuen, ez? Nire aitak eskatu zigun hori. Eta familia kontuak direna da, baina ez gara opusikoak, Eta, bai, nik alaba bat eta 3 seme ditut, eta beste, bueno, osorik, 22. Horregatik gustatzen zaigu, urtean 2 aldiz gutxienez biloba guztiok biltzea, ez? Eta nire ama oso amari horrek postasuna ematen dio, baina bai, bata munduan bai, mundu osoan ditut daude gure nire hilobak, ez? Bat ere ez Gasteizen, beste, bueno, bat Bilbon dago, baina beste guztia daude, bai, hor munduan zehar, Nire alaba dago bizi da Kretan, beste 2 Berlinen daude, beste bat Chicagon, hor da biltza, ez? Bueno, hori izan da nire familiaren eragin bat, nire amaren kasuan, ez? Familia sakabanatu dela. Seme bat daukazu, ez da? Ez, alaba bat eta 3 seme. 3 seme ditut. Alaba Begoña, semea Luis, Miguel eta Juan, bai. 22 izateko. Kaixo, ni Ales naz. Zeran sentiarazten deutzu baitu, zure aitari baitu eustan pertsonek, zer sentiarazten dozu, joder. Baitu zutenak? Bai.
pertsonak. Bueno, nire eta baitu zituztenak ez ditut ezagutzen, personalki, ez? Niretzako dira, ez dakit nola esango, dira pertsona iaia anonimoa, niretzako, bueno, bat oso ezaguna da, zuk aipatu duzu, nik ez dut aipatu nahi, bere izena. Baina nire lagunak, ezagunen artean ezagutu ditut etan sartuta egon direnak, ez? Eta, karo, nik haien gana, ez dakit, helerazi ditu nire sentimenduak, ez? Eta, zertarako, ez? Azken finean, zuk bentsatu duzu, zure bizitza bizitzarekin porrot egin duzu, ez? Oso ondorio txarrak izan, zure bizitzako pasarte horrek ondorio txarrak izan ditu zure kasu personalean, baina zure biktimen kasuan are txarragoak, ez? Orduan, hori da kontua, zergatik egiten dute, zergatik ez? Haiek bere burua justifikatzen dute, hori beharrezkoa dela eta horregatik egiten dute, baina hor dago koska, ez? Ea portaera hori edo jokabide horrek zentzua duen ala ez, sortzen duen mina, ez? Hondamendia kontutan hartuta. Nik ikusten ditut gaizki jokatu dutela, gaizki ez gaizki niri kalte egin didalako, baizik eta errakuntza handia izan dela, ez? Hori da nire valorazioa, eta ez duela merezi, absurdo badela, ez? Horrela jokatzea, claro. Gero lehenago esan nuen soziologikoki edo sozialki edo filosofoki ez dut putzu honetan saltu nahi, ze mundua ikusten dugun moduan hankaz gora dago eta violentzia ikusten dugun on nahi, baina hor dago kontua, ez, ni, bai. Takit ondo erantzun dudan ala ez, baina, bai. Ni Maider naz, eta klasean gai honetaz hitz egiten egon ginenean, komentatu eben zelan, garai horretan, jentea enteratzen zanean egoera horretaz, batzutan aparte sentitzen zirela, orduan, zuk zen momenturen baten sentidu zenduan, kontatzen zenduanean zure egoera jenteak igual aparte izten eutzuela edo begirada txarrak jasoten zendu zala? Claro, ni komentatu dut nola ja nire bigarren urtean nengoen karrera egiten euskal filologian. Bizkaitarrak ziren gehienak, nire ikaskide gehienak ziren bizkaitarrak, bai? Mungiakoak, Zornozakoak, Joseba Zerrenaldia Durangokoa da, bai? Eta ni haien nintzen Gasteiz. Ni klasean nire goitizena zen Gasteiz, Joseba Gasteiz, bai? Eta oso ondo hartzen ninduten Gasteizko batek egiten duelako euskeraz, zehatzen delako euskeraz egiten eta begira. Gari hartan Bizkaitik ikusita, Bilbotik ikusita Gasteizan Kastila, ez? Eta egia zen, Gasteizen giroa nahiko erdalduna zen, eta, orduan, konsiderazio ona neukan klasean, eta ez nuen galdu. Jarraitu zuten, ni personalki, jarraitu zuten nirekin harreman ona izaten. Claro, eske hor sortzen dira gero kontraesanak, eta zaila da, nola lotzen dugu esparru personalean dugun harremana eta ez gizarte mailan azken finean bi alderdi, ez? Aurrez aurre dauden bi alderdietan jartzen bizitza jarri gaitu, ez? Ni baltzurren artean kokatzen nauzue, ni naiz kapitalismoaren
kapitalista baten semea, kapitalista, nire aita zen kapitalista, baina, bueno, kapitalentzako egiten zuen lan, ez, enpresa handi baterako. Ni nintzen enemigo, ez, etxaia, haientzat, nola bai. Eta niretzat haiek ere ziren nire aitaren baitzaileak, orduan, baitzaileen alde zeudenak, alde zeudenak, baina, karo hori gertatu zen, aurretik laguna ginen, oso harreman, bai, gazteak ginen, eta 19 urtekin, ez, zuek bezala, zuek, bai, eta orduan, ezin duzu hori apurtu, eta ez, nirekin klasean jarritu nuen oso giro ona izaten, ez nintzen bat ere, zuek esan duzun bezala gaizki ikusita, ikusi, ez nuen hori oso bat. Geroago pizka bat, baina justu momentu horretan ez. Vale. Txan apur bat hori, ean non dago el mikro. Hor dago el mikro. Bueno, arratenaz eta esango zeunke zure familiako guztiek, anai arrebek eta zure amak egoera honi aurre egin zenduela modu antzean, edo? Modu antzera, ez. Agian norbaitek minduago bizi ebala esperientzia edo beste ikuspegi batetik ikusi ebala dana. Badokat arreba bat oso azerre, jarretzen duela oso azerre, bai. Madriden bizi da. Madriden bizi da eta ez du Euskadi gu bezala ikusten, ez? Puzke bat, giroa kutsatu da. Bueno, Madrilgo giroak eragin izan du bere pentsamenduan, eta, bueno, pizka bat, bai, oso komplikatu da. Gabonetan, etortzen da Madridetik eta Paskaltzera joaten gera eta bigarren segunduan hasten da iruzkin bat egiten, ez? Nola onartzen duzue politikako kontu bat, ez? Gobernuan presupuestoak ari dira negoziatzen eta Bilduk lortu du ez dakiz zer, ez? Eta nola onartu dezakezue hori, eta gabonetan gaude eta ez atera gai horiek, ez? Baina bai, oso borrokalaria da eta alde horretatik, ez? Oso kontra dago. Hemen bizi garenok uste dut gauza hauek bidatu behar ditugula beste modu batez. Ezin egon gaitezke egun osoan etxaiak ikusten, ez? Lagunen artean, lankiden artean, karo, ez? Odan bidatzen ditu gauzak, bueno, isilpeka, ez? Eta bai, ez dakit zuen esperientzia nolakoa da, baina nire bizitzako esperientzia hori izan da, ez? Ni lankiden artean ezker abertzaleko lankide asko izan ditu. Eta zeratzen gara isilpeka, ez, gauza hauek hobe ez aipatzea publiko eta familia are gutxiago. Eta gai hauek ateratzen direnean, noski edo lortzen duzu beste gai bat atera eta, ez? Eta hortik bideratu edo bertan berak eratzen da famili giroa, ez? Hori da nire esperientzia, ez dakit nola ikusten duzu, baina bai. Nire, arreba hori, ni baino 7 urte gaztea bada eta, bueno, bere bizitzan ondorio izan zuen, ez? Bere gazteiztik alde egin behar zuen eta bizitza gehiena mendik kanpo bizi du. Orduan ez du, bai, beste gorrotoa dauka oraindik, bai, nire arreba gorrotoa du. Eta gorrotoa handitu zaio, bai. Beste alabei, beste bi alaba ditut, eta gero beste bi anai, eta ez du komentatzen. Normalean ez du, hau ez da ateratzen. Gai hau ez da ateratzen, bai.
Interesgarria da, galdera hori. Eta epaiketari buruz zerbait komentatu alduzu, epaiketa gogoratzen duzu, non zegoen zuloa, zenbat ziren komandoan? Claro, nire aita iruzkin bat egin zidan, epaiketa, bai, bere goeraren, bai, ondo tratatzen, hori esan nahi nuen lehenago, ez dakit esan dudan azkenean, ondo tratatzen zutela, ondo janari, bai, haragi ona ematen ziotela, ez zuen ia jaten, ez, baina bere goeragatik, ez. Baina gero, gauero egiten zitzaion, itaunketa bat edo galdezketa bat, bai, eta hor oso gogor jokatzen zuten, egiten zuten polizia bueno eta polizia malo. Gero entratu naiz polizia malo zala ezaguna dena, oso ezaguna, bai, hori zen polizia malo. Eta, bai, gaizki pasatzen, oso gaizki, ez, 20 ordu erdi zen, gauero, ez, politikaz, ekonomiaz, denetatik galdetzen zioten, eta horren ondorioz, erabaki zuten Luis Elgeta hiltzea, nire irakurketa zen Luis Elgeta hil zuten, ez dakit, bueno, a ber, gauza bek ez ziren, ez zeuden eskututa, zeuden nahiko garbiak, ez nor zen nor enpresa handi batean, nahiko zer esango zuen nire eta Luis Elgeta, eske hori oso itxusia iruditzen zait, ez? Hori leporatzea, gure lepoan dago, herri batean nire lepoan dago, ez? Luis Elgetaren heriotza horregatik, aitari leporatu zuten horregatik. Bai, eta gero epaiketan ni ez nintzen egon eta aita nahiago zuen gehiegi ez kontatzea, ez? Ni babestu nahi zituen bere seme alabak, batez ere, bueno, ni nintzen handiena eta gutxi, bai. Zenbat kondenatu zuten? Zenbat izan ziren? 6 edo, bai, bueno, bai, talde osoa desegin zan eta atxilotu zituzten guztiak, gero, bai, denbora gutxi, bueno, ezbaiketa bat izan zen, eta orduan ez zegoen odolik egon, baina, bai, bueno, ezagunena badakizu orden, eta erabiltzen da maiz, ez, baiketa bere pertsona agertzen denean edabidetan, bai. Zer gehiago, aprobetxatu, bai. Bueno, anenaz, eta baiketaren ondoren beldurragaz bizi zinan, ala, zure bizitzaren ikuspuntua aldatu zen, zure aita gaitik, igual baituko eben barrido, beldurra, bueno, garai hartan, zuek ez duzue bizitu, ez, eta indarrean zegoen bitartean, beldurrak gizartearen barruan zegoen, ez, gizarteengan, ez dakit, ustez, Euskadiko gizarte osoak beldurra zeukan, etaren azken ereketa bat izan zen, gogoratzen dudan azkenetariko ereketa izan zen, Bilbon Euskal Telebista, estanda zuten, zuek ezarete gogoratuko, nire seme txikenak 21 urte ditu, zuek 19 zenbat urte ditu, gutxiago, orduan justu horrek izango zituen 4 urte horiek eta Deustuko liburutegian geunden, auzoko liburutegian, eta estanda entzun genuen, kriston estanda, eta gero jakin izan genuen hori, ez? Eta EITB-ren kontra
auto bat estanda egin zuten. Ez duzu gogoratu, ez? Kalea, bai, beldurra bat zegoen, baina beldurra zegoen gizarte beldurtuta, ez? Zen nahiko gizarte beldurtuta. Alde guztietatik, ez? Eta hori, ezkeronez bukatu da. Zuek alde horretatik sorte handia daukazu. Ezen egoera ona. Baina ni personalki, sentitzen nuen beldurra besteak bezala. Claro, ni nola baitzateko ja hortik pasatuta, nola hortik pasatu, ez? Ni nengoen inmune, ikusten nuen nire burua, ez? Gerorako, ja ez dira torriko nire berriro nire familia edo nire lazurdinarekin ateratzen ginenean pizka bat beldurra, bai, baina nola oso konbentzituta geunden hori egin behar genuela, ez hor dago kontua. Zuk oso seguruz bazaude jokatu bat duzula horrela, beldurra atzean geratzen da, bai. Baina gizarte osoa zegoen pizka bat beldurtuta, bai. Kaixo, nire nenaz, eta gauza bat. Uste dozu egoera honetatik zeo zer ikasi dozula? Hau da, gogoeta bat edo hausnarketaren bat? Gogoeta. Bueno, nire semearentzako, nire semea Luis entzako opa dio dana, ez? A ber, gizarte bezala zehatzen garen gizarte barruko gatazkak, tirabirak argudioz eta elkarrizketaz bideratu eta ez bilentzia erabiliz, ez hori da ikasketa handiena, ez nire ustez, baina klaro horrek ero errealitatea dauka garrean eta ikusten duzu, mundua nola dagoen kontraesan handia, baina bai hori izango litzateke. Ea merezi duen gure arteko tirabirak, ez, biolentziaren bitartez konpondu, horrela ez da konpontzen, ez? Azten zara, hori eskalada violento bat batean sartzen zara, eta hori zuentzako batez ere, izan daiteke pentsatzen, hausnarketa importantena, saber nola konpondu behar diren gatazkak edo tirabirak, ez? Nire kasuan garbi daukat, baina, bai. Mundu honetan, nik ez daukat, ni badakit nola konpondu behar diren gauza, konpondu beharko lirateke gauza, baina realitateak askotan ez dizu erakusten, ez, hori. Eta zure aitak ondo deritzon biltzen zinan jenteagaz urteeteak, edo esaten eutzun adibidez zure lagunen gandik apur bat urrundu egin behar zinala edo? Niri, personalki, ez. Eta usten zidan askatasun osoa, bai, norekin egon nahi nuen, bai, oso, isila zan, eta oso, bai, apala, bai, ez zidan ezer esaten. Berak, bai, nire aitako ondo jokatzen zuen poker jokalaria zen, eta oso jokalari ona zen lagunekin, eta bere portaera zen oso, nola esango nuke, hitz gutxi eta oso bigitzaile da, observador, edo, bai. Baina hitz gutxi zituen.
zehatzen zen beti hitz gutxiekin mezua ona ematen, ez? Baina ikusten zuen ez, ni karrera bukatu nuen, eta beste 5 seme-alaba zituen orduan, ni ikusten nuen ondo nengoela, eta ez zitzaidan ezer ez. Nik ez nion gehiagik, nire bizitzaz albiste gutxi ematen dizkion ere bai, ez pentsa. Orduan harreman nola esan, ez genuen oso harreman arina edo estua, ez. Berak errespetatzen ninduen eta nire bizitza egiten nuen eta ez. Bueno, berak garbi zeukan ez zuelan ni politikan sartzea nahi, ez? Eta ikasketekin ondo nebilen, aurrera, bai. Esango dut beste gauza bat, bukatzeko, ni euskal filologia hasi nintzen ikasten, euskaldun berri zarra naiz, urte asko dara matzat euskara ikasten, bai, eta nire bikotearekin egiten dut euskaraz gaur egun, eta, bueno, nire lagunak kuadrilla badokatu ikasten euskaraz moldatzen garela egiten, baina garai hartan hasi nintzen euskara ikasten, niretzako pena handia zen, nire kezken artean zen hizkuntz hori galdutuko zen, Araban galdu zen bezala, gero eta, ez, esparru txikiago zen, ez, euskararen presentzia gero eta txikiagoa zen, eta ni horrekin pizkat kezka neukan. Eta horregatik hasi nintzen euskara ikasten, eta gero hizkuntzalaritza konputazionala espezialatu nintzen, joan nintzen Erresuma Batura doktorautza egitera, eta nire orduko helburua zen gutxienez ordenagailuek ikasten badute euskeraz, eta euskeraren gramatika iruditzen zitzaidan nahiko proposa zela formalki tratatzeko, eta hori izan nire asmoa garai hartan, eta gaur egun horrela da, gaur egun ditugu oso adimen artifiziala eta oso ondo egiten du euskeraz. Gutxienez alde horretatik neukan kezka hori bukatu da, ez? Gutxienez ez dakit zenbat hiztun geratuko diren euskera erabiltzen dutenak, baina gauza garbi dago, eta da makinak ikasi dutela eta moldatzen dira oso ondo egiten. Eta, hori alde horretatik ni bintzat lasaiago nago. Irakasleren bat zerbait esan nahi badu aurrera, Zuen irakasleek hori, gai hau ezagutzen dute oso ondo, beraz? Ez ere ez? Zerbait bukatzeko. Akizue, itxaldi hauek oso importanteak dira guretzat, transmititzeko hori indarkeria ez dagoela justifikatuta, inoiz ez dagoela justifikatuta, eta gaur ikusi duzuen bezala, hori, biktima errugabeak usten dituela. Eta gaur biktima bat ezagutu duzue, ez dakit lehenengo aldia izan den ala ez, baina hori oso garrantzitsua da zuentzat hori jakitea, biktima asko daude guen artean, eta hori, kontuan hartu eta entzun eta jakin eta hori, jakin gehiago haien bizitzai buruz. Ez dakit zerbait gehiago esan nahi baduzu hori bukatzeko, edo... Ez, ondo. Nigatik, ondo. Mila esker, jaseba, gurekin egotagatik. Zuei.